Hirurogeita marreko amarka da, barainan era etorria, guraso elkartean zein udaletxean borrokalaria. Errepresioa sufritu zuteren gandik beti gerturatua, bihotzez maite zuen, bihotzez maite zuen bere herria. Bizitarako ordua dago gertu, megafoniatik inork ez naudeitu, ezin dut ulertu. Karmeletzuen akatu ere pideko, izotzak ez da sori aldeko, ototzak, sakabanak eta, sakabanak eta. Karmeletzuen akatu ere pideko, izotzak ez da sori aldeko, ototzak, sakabanak eta, sakabanak eta, sakabanak eta, keragin zion eriotzak. Sí, Carmele, ante el monolito que este pueblo logró enraizar para que el pueblo recuerde, decimos con alegría que ese ayuntamiento que se empeñó desde el día de tu muerte en mantener una mentira, esa institución que se supone era la más cercana, esa en la que tú fuiste representando al pueblo, 14 años después, ha reconocido que fuiste víctima de una decisión política. Han sido 14 años ininterrumpidos de lucha vecinal constante, años de trabajo constante que nos han hecho más humanos. El año pasado, este mismo día, ante la figura de tu vacío, decíamos lo siguiente. Estamos seguras de que más pronto que tarde llegará ese reconocimiento. Por eso vamos a plantear nuevas iniciativas para que las instituciones dejen de tratar a Carmele como víctima de segunda. Pues bien, Carmele, miramos a los rostros de la gente que está hoy aquí y les decimos. Sorionak, sorionak egin duzuen lan guztiagatik. Sorionak dispertsoaren kontrako mobilizazio batean edo bestean parte hartu zenuten guztiei. Zorionak zuen aurpegia monolitoa babesteko karteletan jarri zenutenei. Zorionak zuen sinadura eman zenutenei. Zorionak prentxaurrekoetan parte hartu zenutenei. Edo 2004ko egun gogorraietan, Karmeleren senidei babesa eta berotasuna iristarasi zenutenei. Zorionak poliziaren jazarpen irmoei aurregin zeniotenei. Eta Karmeleri abestia egin zeniotenei. Zorionak Jose Luis egun bat eta beste bat zaintzeagatik. Eta Ekain zulo beltzean zenean maitasuna helarazteagatik. Zorionak auditorioko ekitaldian parte hartu zenuten guztiei, eta kartelak eta propaganda egiten gure kaleak astintzen eta informatzen aritu zareten guztiei. Zorionak udaletxeko ateak zabaldu diguzuen alderdi politiko ezberdinetako kidei, eta monolitoa jartzen aritu zareten udal langilei. Zorionak, gertatutakoa zabaltzeko lagundu baituzuen edabidei eta herriko preso guztiak bisitatu eta sustengu humano eta soziala izan zetzaten lanean aritu zareten guztiei. Zuentza da garaipena. Chao, chao, chao.